Grabatzen ari garen unean eguerdiko ordu bata izateko 21 minutu falta diren honetan, gaur hasiko den Lauterdiko txapelketa nagusiko 3. jardunaldiaren pronostikoak emango ditu. Gogoratuko dugu asteburu honetan 2 norgehiagoka jokatuko direla, biak erabakigarriak izango dira, batetik gaur Jakak eta Ezkurdia jokatuko dute Bermeon, bestetik berriz bihar Peñak eta Artolak, eta esan behar dena da, 2 norgehiagoka bertan behera geratu direla, izan ere batetik jada sailkatuta dagoen Jokin Altunak uko egin zion atzo Beasainen Elordiren aurka jokatzeari, eta bestetik berriz Iker Salaberria ez da osatu, eta horren ondorioz Peio Etxeberriak ere astebete gehiago izango du atxeden hartzeko. Honen bestez 2 partida erabakigarriak soilik jokatuko dira asteburu honetan, eta esan dugun bezala lehena Ezkurdiak eta Jakak jokatuko dutena izango da. Gaur Bermeon hor Ezkurdia aterako da favorito nabarmen xamar, naiz eta lehengoan Peio Etxeberriaren aurka burrukatu zuen, baina behar bada ez zuen bere egunik onena izan, egia da Peio ikeragarri oso ongi, perfekzioz jokatu zuela, eta beste alde batetik berriz Erik Jaka iristen da, lehengo astean atxeden hartuta berez Iker Salaberriaren aurka jokatzeko zen Lizartzarra, baina norgehiagoka hori Iker Salaberriak eskuetako arazoak tarteko bertan behera utzi zuen, eta ondorioz astebete atxeden hartuta iritsi da Lizartzarra. Honek esan nahi duena da, 3 norgehiagoka jokatuko dituen pilotari bakarra, eta hau zelebrea da, Joseba Ezkurdia izango dela multzo honetan, beraz multzo burua izan da, hain zuzen ere lan gehien egin behar izan duen pilotaria, egungo txapelduna alegia. Partida honen inguruan zer esan, Ezkurdia oso favorito aterako dela, oso favorito. Jakari benetan diotia ia ez diot aukerarik ikusten sailkatzeko, paperon bat joka dezake, horrek ere noski presioa kenduko dio Erik Jakari, behar bada favorito ez izate horrek, baina Ezkurdiak bai edo bai irabazteko norgehiagoka dauka, sakean asmatzen badu eta piloteoan norgehiagoka pixka bat gogortu, ikusi genuen Jaka ere Peio Etxeberriaren aurka defentsa nahiko kamuts ibili zela, eta horren faktore horien guztien ondorioz Ezkurdia ikusten dute favorito garbi. Jakak irabazteko egin behar duena da oso ongi sakatu, eta ahalik eta azkarren tantoa amaitu, eta horretarako iaia euneko inspirazioa eduki behar du, eta Ezkurdiak ezain egun ona eduki. Beste norgehiagoka bihar jokatuko dute Tolosako Beotibarren Artolak eta Peñak. Norgehiagoka hori bientzat oso berezia izango da, alde batetik Iñaki Artola Alegiarra, Tolosa ondokoa, bestetik Jonander Peña Tolosarra bertakoa, eta Beotibarren betekada, erabateko betekada. Espero da biharko egunean inguruko 2 pilotarik bertan jokatuko dutelako noski. Batetik Iñaki Artola ongi iristen da, 2 norgehiagokatik bat irabazi du, eta gainera galdutako hori Altunaren aurka oso irudi ona eman da galdu zuen, behar bada hor azken fasean Altunak esperientziatik eta gehiago tira zuen eta ondorioz irabazi egin zion, baina orokorrean abiaduraz eta txispaz teknikoki oso ongi ikusi genuen Iñaki Artola, eta lehengoan ere Elordiren aurka naiz eta norgehiagoka hasieran oso maldangora jarri, bapatean irauli egin zuen, fisikoki ere ikusi zen Elordi baino gehiago izan zela, eta fisikoki ikeragarri dago Iñaki Artola. Iñaki Artola nekez ikusiko dugu lurrera botatzen, horrekin ere Aimar Olaizola etortzen zaigu pixka bat burura, ez? Zenolako hankak dituen, hanketan sekulako indarra dauka Iñakik, eta bai, alde horretatik Iñaki Artola oso ongi iristen da, eta Jonander Peña zer esanik ez, esan genezake bere ibilbideko unerik gozoenetako batean dagoela Lauterdiko txapelketa honetan. Masters oso ona egin zuen, Lauterdiko txapelketaren aurreko torneoa, udara oso ona egin du Jonander Peñak, eta ikusi da Lauterdiko honetara ere sasoi betean iritsi dela Tolosarra.
oso bizi sakatzen du Tolosarrak, hor Artolari behar bada min handia egin diezaioke. Gero teknikoki ere ikeragarri ari da, lehengoan Altuna egia da gainetik pasazitzaiola, baina Norgehiagoka hasieran erakutsi zuen peinak zertarako gai izan daiteken, eta partida oso irikia ikusten dut, baina baten alde egin behar banuke Iñaki Artolaren alde egingo nuke. Batez ere defentsan eta peina baino asko hobeto ikusten dugulako, eta horrez gain, biek ala biek mugituko dute pilota oso bizi, baina Artolak une honetan daukan txispa oso pilotari gutxik daukate, eta oso une gozoan iristen da Iñaki Artola, esan bezala biak eta Norgehiagoka oso parekatua izango da. Hauxe beraz, esan behar genuen guztia, ea zer gertatzen den gaur eta bihar, bi Norgehiagoken analisiak noski hemen kirolunean izango dituzue, bitartean ongi izan, agur.